Ba, bueno, lehenengo egin genduna da pentsatu, ia zer gure gendun egin, geneukan denbora laburrakin eta bueno, azkenen erabaki gendun lantalde handi bat izan zen, da erabaki gendun inkesta bat garatzea, bai, lau azpitaldetan banatuta zegoen inkesta bat garatzea, eta gero bestalde batzar ezberdinak egitea auzo desberdinetan, Sopenan lau auzo nagusi ditugu, orduan auzo guztietan batzar bat egin genuen, jende nahiko parte hartu izan du, 150 pertsona inguru, eta gero inkestak banatu ditugu etxe guztietan zehar, eta inkesta horiek bete ondoren jendeak postontzi batzuetan bota behar zituen, eta hori izan bai taberna ezberdinetan, herriko taberna ezberdinetan edo herriko lokaletan eta beste edifiziotan, Eta printzipioz hori zen da, Gero azkenen oine horrek gitxi gora bera hiru aste iraun izan ditu eta gero emaitzak batu ditugu, emaitza guztiak aztertu eta ondoren azkenengo gaurko batzarra egin dugu eta batzar horretan emaitz guztiak azaldu egin ditugu eta proiektu nagusiak azaldu. Emaitza lehenengo aldi izateko eta horren honen denbora laburraz kontatu dugunez, nire ustez emaitza positiboa da, Azkenean parte hartze prozesuak gizartean normalean ez dira ematen, jendea ez dago ohituta horretara, oraindik ere administrazioa eta udalak neko urruneko enteak edo dira, Orduan oso positiboki parte hartu izan dute 400 pertsona inguru eta datu asko lortu izan ditu horrela, Eta gero diot 400 pertsona inkestetan, baina gero batzarretan hori esan dut zuetan, 200 pertsona inguru, beraz pozik gaude. Normalean eta behintzat orain arte bizi izan dudanagatik jendea udaletxetara hurbiltzen da kexaka, edo gustatzen ez zaiona kontatzera, Eta guzti horrek prebentzioa ere badauka, Guzti hori lehenago jendearekin batera erabaki eta egiten bada, horrek ondorengo pausu guztiak ekiditu egiten ditu, Eta nire ustez azkenean herriaren kudeaketa eta herria bera sortzea ezinezkoa da herria bera prozesu osoan parte hartzen ez badu, Azkenean helburua bera, zerbait egin nahi baduzu helburua bera bidea bihurtu behar dugu, Helburua bidea izan da, ondoren helburua askoz ere osoagoa eta ospatuagoa izango da, beraz, hori da arrazoi nagusia, bai. Aurrekontuen ildo nagusiak hainbat arlotan banatuko genituzke, Batetik oraina normala dena eta batez ere krisia dela eta kezka nagusia lana eta ongizatea da, Orduan horren inguruan hainbat sugerentzi eta proposamen bota dizkigute eta eskakizunak egon dira gauzak aurrera eramateko. Gero bestalde, beraz hor indarra egin beharko dugu, bai guk behargintzarekin edo gurende. Gero badaukagu ere kultura arloan, hemen kultura eta hezkuntza arloan, kirol arloan, hemen Sopela nahiko herri gaztea da, izatez inkestak bete dituzten pertsonen adinen media 42 urtekoa da, beraz herri gaztea da. Orduan zentzu horretan hainbat ekintza eta eskatzen dizkigute. Eta gero bestalde azpiegiturak eta ze motatako azpiegiturak nahi dituzten, ze arazo puntual dituzten plaza ezberdinekin edo trafikoarekin edo bero auzoko arazorik gertuenekin, Orduan horretara bideratu izan dugu azkenean konponbide guztia. Bai. Eta hori xe da dana,